Farmazietan akidura erraldoiaren eta demagun amodiozko penen jabaltzeko patzak salduko balira, falangaz klikatuagatik gazna jadanik ez zaidalako aski erosleetan lena nintzetekela aitortu dizut irakurle. Aurrik, ezukateko bezala, pilula bat balitz pentsatzen denaren, idaztearen edo ahoskatzearen trabatzeko diot bertan, ekarri. Edozein arrisku materialen moduan, bizitzeko arriskua ezestatzekoa dela sinisten dut goitik. Goazen bada guztiak, beterik eta isilik, argaitik gehitu behar dut, gurutzatzen ditudan lagun batzuek ez dutela ene ikus moldea, aurrerakoia ala desesperatua, onartzen. Jendearen oreka biopsikologikoa ez dela kimika bidez neola ere kanbiatu behar hitza oiuz bosten didatela. Ez naiz haiekin arraza doz, ez dakit zein den zaintzekoa den oreka famatu ura. Ageri da bestalde lagun horiek ez dutela bihotzeko daldara minberarik sekula sufritzen. Kirolarien pare, kabalak guretzak ereduak izan daitezke nago zenbaitetan. Abereak ez diranez gure adineko zaharrak baino medikalizatuagoak, baso bat etxeko ardo eta aspirina batez hartatzen garenean, ardiak agalaxia, ikara, eskrapeia, arrak buruak edo errapeetako mina dutenean, bospasei txerto esti, vitaminak eta pomadak erdiesten dituzte, bat ere potretik eta barraskarik gabe. Gure herriko ardien ongi izate maila berdinera heltzea dut nik leia. Behiak eta arto zangoak ez ditut aipatzen, gaiz kanpo dauzkadalako.